hauek cupcake edo opiltsuak dira, Estatu Batuetan dute jatorri eta hemen azken aldian modan daude. Eta ez da ritzeko, oso ona gabe, junkal. Bueno, baten bat prestatu behar dezu, ezta? Bai, prestatuko vainilla eta marrubizko cupcake bat, orain. Eta zeintzuk dira pausoak, erakutsi? Pues hemen dakagu gurina, azukrea, bi arrautz, irina legamiarekin, vainilla esentzia eta esnia. Eta, beno, hasiko gara ja, pues, gurina azukrearekin nahasten. Eta gero, arraultzak bata bestearen atzean botako ditugu. Arrautzak dagoeneko bota ditugu, zer gehiago falta da? Bueno, orain irina botako dugu legamiarekin eta faltako zitzaigun esnia eta vainilla esentzia. Vale, ondo. Esnea eta vainillatik zenbat gutxi gara? Pues vainilla esentzia goierakada bat bakarrik eta esnea 100 mililitro gutxi gora bera. Vale, eta honekin egingo litzateke masa guztia. Hori da. Eta gero masa horrekin? Gero masa horrekin, bueno, pues cupcakeen papertxoetan jarriko dugu eta labera eramango dugu. Eta labean zenbat denbora? Gongo dira 20 minutu 200 gradutara gutxi gora bera. Bien bitartean, junkal, nola hasi zinen honetan? Pues niri betidan gustatu zait postreak egitea, eta bueno, nola ni Bilbon egon nintzen ikasten, pues bertan ezagutu nuen cupcakeen mundua, eta bueno, saiakarak egiten hasi nintzen, nire familiarentzat eta lagunentzat, eta bueno, gero sortu nuen Facebook orrialde bat, eta bueno, batean jendeari asko gustatu zitzaion, eta enkargoak eta gauza asko jasotzen hasi nintzen. Opiltxoak bakarrik ez, beste gauza asko ere prestatzen dituzu. Bai, gehienez tartak egiten ditugu, tarta pertsonalizatuak eta bueno, enkarguz egiten ditugu, bai. Eta orain azkeneko pausoa, ezta? Bai, orain falta zaigu cupcakea pixka bat dekoratzea. Ez da zaizu baxolan egingo dut, pixka saltxera naiz eta kontaidazu krema zerrezkoa da. Bale. Krema darama glas azukrea, gurina eta marrubi naturalak. Gehiegi bota Bai, pixka, bai. Bueno, Irundik, Asier Otegi Euskal Herria zuzenean.